ditugun seri eta lagunaga erren txeratzea aterrikatzeko. Gaur kontan ere, txioara delgartu gara, azten nagusia ene, Donostia retiraten badarruan, kontrabia berri bat sortu dugu, txioaren gure eta matazki eta gehiago, Donostian preso dituzten eta iesia dagoen lagun eta seri guztiak gogoratzeko eta aterrikatzeko hemen egon barruan dela kostan gurekin batera. Zorbila kaltea, basinareak, nubaitu Donostiako, bueno, Donostiako basinareak, ba, beraien jaterria, historia dutela, bat egun, Espainiak eta zertigareko negreneak, esklareak, Ameriketara eramantzik dutenean, basinareak zen, ba, esklare, bueno, negrenean denatik errebelatu, eta ahimez egiten zuten, esklareak eta ondoren autonomo egiten zutenak, euren komunetan, eta bidatekin harreman handiak zutenak. Hago izan da, eta oinarritzatu jazuta da, xularen kontraria sortu dugu. Zorik esan, gure egitarra garen barruan, orain, kartelaren ondoren egin dugu da kalejira bat, re-kartela da dutu dugu da, eta ba, txarakarekin batera, azizaren diak, buelta bat eman dugu da, esan bezala, gure lagun eta segi dugu da, gure lagun eta segi dugu da, hemen egon barruzela Donostia gurekin, azten dugu zino buelta honetan. Bezari gabe, animatuta ikusten dut parte aztera bain kalejira honetan, eta argazki batzute hartu dugu du, batez ere marka gorria dutenak Donostiko presoen argazkiak eta horiek bakaletik aturekin batean eraman gorritu du. Eskerrik asko dut duen eta urrena dut duen hartu. Ondo zu du. Eta, barkatu, azteneko garra, bigarre, zutarroen neguna izango da, presoen neguna izango da, eta mundurantza guztiari, biharte gunean, guztian, ekipen txiki bat egin dugu, herrirako lagunekin batera, farol doktrinaren salaketa egiteko, eta ondoren bazkaldu egin dugu, kalian, laplabenkan, ba, bueno, ba, luzera bezala, ba, esan bezala, guztia larrikatzeko. Eta, horren atxaldean, gara,